emakumea, lodia eta euskaraz kantatzen. Guzti honi, bueltak ematen zaizkio? Jode baietz, bai. Eta? Pues bueno, zer egingo diot. Azkenean horrelakoa naiz, eta behar izan bat daukat, dala kantatzea, ez naiz niretzean geldituko, behar izan hori daukat. Orduan, asko sufritu dut. Bai. Eta sufritzen dut, baina jazta. Eta holtzara igon aurretik, ematen zaizkio bueltak ez nago kanon batzuen barruan. Klaro baietz. Gauza asko entzun behar izan ditut. Hasieran orain ja, jendeak errespetu gehiago dauka. Ezagutzen zaitu eta ezberdina da. Baina hasieran, eta oraindik ere, sare soziala gainera, horretarako dira bizio bat, ez? Azkenean jendea pasatu egiten da, baina bai. Azkenean nire bizitzako sufrimenturik handiena eraman dut lodia izateagaitik, hori holanda. Bai. Baina, eskez ere ingo dut, niretzean gelituko naiz. Gauza asko egin ditut aldaketak egiteko, eta ailegatzen naiz puntu batera, eta gero atzera, horrelakoa naiz. Eta balidoa da, zergaitik ez. Zure bizitzan esaten duzu, sufrimendu gehien eman dizuna loditasuna izan dela? Bai. Minbiziakin pasatakoa baino txarrago pasa duzu? Ezbardina da, zebestea da bizitza oso baten. Uste dut, kaina asko sartzen zaigula, eta bai osasunagatik, ez dakiz zer, daude eskusa pilo bat, horri, gauza asko ikasten nabil nire psikologoakin, eta gauza asko lantzen nabil gordofobiari buruz, eta da gai bat supera aparte dagoena, eta lantzen ez dena, eta gainera jendeak bromatan hartzen duena, ez? Zure aurka egin dizutenean, zure fizikoagatik, inoiz planteatu arazi dizute, eski igual ez du balioko honetarako? Klaro. Puntu horretara iritsi zara? Puntu horretara heltzen gara danok. Zergaitik jendea operatzen da, jartzen ditu titi handiagoak, jartzen ditu ez dakizer sartu behar gara danok kanon batzuetara, kaina hori dan hori sartzen zaigu, osea, dan hori. Orduan danok hori sufritzen dugu erabaten edo bestean. Eta eramaten duzu erabaten edo bestean, ez? Ikasi behar duguna, bakoitzak gure burua maitatzen, eta hortik aurrera gure burua zaintzen maitasun horretatik. Oholtzan ikusten zaizunean, ez zaizu ikusten transmititzen duzuna, ez zalantza izpirik edez, ez? Hor zaudela eta hor defendatzen duzu. Hori egin behar da, baina nik hor badaukat beste indar potenteago bat, dala nire ahotsa. Eta hori daukat. Eta jazta.